Azken deialdia, bidaiariak, loraldiaren tranbiara, jangiari tranbiara, erdu bidaideak. Loraldiaren 5. bidaiari hasiera emateko prest gaude. Euskararen erraietatik abiatuko gara. Geroa sortzeko martxan gaude. Produkzio propioen erraietatik barna kalaporturekin egiten dugu topo. Festivalaren zabalera ekitaldia. 10 sortzaile baino gehiago esanan, eta Sarriona Indiaren poesia musikatua protagonista. Loraldia, gaur egungo euskarazko kulturan erreferentea bilakatu da. Ez bakarrik euskarazko sortzaile lana eta erakusten digulako, baizik eta publikoari. Sormenaren ibilbidea egin dugu gaur, tranbian. Udaberriarekin batera etorri da urten loraldia. Loraldia udaberria da, beraz, kulturaren leherketa. 3 astez Bilboko bazter guztietara helduko da, musika, antzerki, dantza, literatura, bertsolaritza eta zinema gisa. 30 kulturitzordu, 200 artista, azken finean Euskal Kultur Sormenaren plaza da. Zentikariz, Blai. Ezazu galdu aukera martxotik aurrera loraldia Bilbon